Kaixo zaio, zelan, irabazi dugu betiko den kontra, 3-0, zelan? Bueno, hasieran lehenengo 10 minutuak ba ez gara oso ondo hasi, baina gero ba lortu gure jokoa egitea, nahiz eta bigarren zatiak zatian haiek ba gehiago presionatu duten, baina 3 puntu oso garrantzitsuak. Eta zu, urte bat eta piku jolastu gabe, zelan, buelta? Bueno, oso pozik eta ba, gogoekin ba, jarraitzuko. Ederto, jarraitu horrela. Ezkerrik asko zaioa.